Baina, Edurne, konta iguzu, telebistan zein dezu zehazki, ze gauza egin dituzu? Ze pare bat saio baino gehiago aurkeztu dituzu, pare bat bai behintzat. Ba, egin dut asko kolaborazioak. Vale. Bakizu, kolaboratzaile. Ba, ez dakit, euskitzekin, alkainekin asko. Vale. Alkainekin asko, ba, kolaboratzaile. Alkainekin ere aurkeztu nun programa bat, Joseinak eta biok aurkezte genuen, magazin moduko bazan, hola humorezkoa, ziminokeriak, beak esatezu bezala. Tximinokeriak egiten. Gero, pues hori, tertulitan, holako gauzatan, kolaboratzaile asko. Eta pixu handiko programak, bueno, ba, aurkeztu nun 2 hilabetez, baina aspaldi, Anituarekin programa bat, zala kotilloari buruzkoa, baina ETV baten eta euskeraz, zaila. Zaila. Zaila, ze azkenen hitz egiten genuen Madrilgo jendetaz. Eta orduan oso raroa da hori, ETV baten, bertakoi buruz ez hitz egitea, eta Madrilgoi buruz hitz egitea. Bai. Eta hori, eta gero programa musikaletan asko, bai. Eta nun gozatuzu, nun sartuko zinen telebistan berriro? Ni sukaldaritza programa tingo nuke, baina justo jarri nazu postrak egiten, da ni postrak ez ditut oso ondo kontrolatzen. Bueno, ba, ikasi behar deu. Instagramen daukat sukaldaritza programa bat, ojo. Benetan? Bai. Eta zeitezu bertan? Garmenen sukaldea izena du. Garmenen sukaldea, egin eta ze ditut gauza lau dituzu? gauza, egin dut. Bera, konpota bat inun gabonetako. Bai, Autarrexak, a ber. Gozuai eman diozu, zoz eman diozu gozuai. Ojo, ez de gremioa usurpatu nahi. Helburua ez da sukaldatzea sukaldari baten moduan, Da, erakustea gazteei, Sukaldatu aldala. ze importantea dan, egiten dezuna zuk egitea, jaten dezuna zuk egitea, maitatzea eta ze erresa den. Ze ez da zaila. Erresa da. Oso ondo aizea. Erresa da, Hori sartu dut, eta gero norbeak iteun tortilla bat, norbeak iteun itezu salda ehar bat, ateatezu aragi egozila bertatikan, tomate bota gainea, ze plate rindet. Seitun gainea. Erresitea. Oso errez. Erresitea. Eta ze kostatzea ba, oso gutxi. Ojo, patada tortillak indakoak ondo daude, batez ere ze prezioa daukaten ikusita. Indakuak, egoz dituzu? A ber, 2 eurotan horren beste gauza ezin daskatu. Orduan, horrek bere balioa badauka. Baina zuk ite mazu tortilla, itezula 20 minututan. Asko jota. 20 minutu asko jota gainea. Tita bat denitea gauza. Base aldea da, onpentsa. Du diga.